Azkenaldi honetan ikusten ari gara COVID-e lotuta gerraren metafora asko erabiltzen ari direla. Ba, gerra izkera zabaldu da, bereziki politikarien artean, eta horretz egiten dute ba, lehen lerroaz, e, gerra irabazteaz, eta bar baina zientzialarieko hartarazi dute horrek arrisko handia dakartzala. Adibidez, minbizian, basekalte ze kalte egiten duen, gerra irabazi behar horrek ez da, ematen du galtzen duenak, alegia gaitza gainditzea lortu ez duenak, ez duela nahikoa jarri bere aldetik. Horren ondoan, beste zientzialari batzuk, adibidez, Maria Martín Ontorrez eta Juan Luis Arzuaga paleoantropologoek zutearen metaforoa erabili dute haiek ez dute ukatzen edatu egingo dela, erre egingo da ere mua bat. Baina horrekin batera, ba, eman dituzte beste ola, zantzu batzuk laguntzen dutenak egoera hobeto ulertzen eta aurre egiten beraz. Adibidez, hitz egin dute foko ez, fokoak itxaltzeaz. Eta batez ere hitz egin dute kimuak gordetzeaz gerora landatzeko eta bere onera ekartzeko erretako ere mua.